gure aitxonan historiak, eh? Ai, e, gure aitxona en, e, uzkudun den da guazan, eh? atano tertzero eta gure aitxona egon zen gabe e, urte askoen txapeldu non apustu asko jokautak guazan, aitxona gara iaitan e, hemen gipuzkuko da euskadiko pertsonaik e, deportista izanetako izen zen, da bueno, haren historiak, jende zaharrak, gero, gero gure haikia, munduko txapeldun bost aldiz, segan, trontzan, aizkoran, errekiru horretan beste mito bat. Eh? Gure, gure osaba, ari eterzero lan luzetan kristona buztu egirea bazitza guazan, baina e, oso lan luzetan eta oso na zen, munduko txapelduna atotxan egan zen, eta betu, ze zehati natorren, nahi beti esikitu izentzat izan ba, asko, eh? nik e, E, az, gaztetan da apustu bordoa jokan baita, eta igual e, prestakuntza prestakuntza aldetik e, ez nintzen ondo gehiota ondo, ondo ondo bili, prestatuta nintzen ondo plaza, plazaratzen ondo prestatuta, baina gero berriz nire bigarren gogetorri aldin, ba, esan nuen e, ondo ibiltzekotan ez dibiltzeko bietzala, eta bueno, ba, hartu nuen e, preparadore bat, arekin nabiloan handikan eta dietak, eta bar, eta, bueno, ba, nire tamainan nik urte asko galdu nituen hor biden, e, nire urte onenak galdu ditun. Ja berriz etorri nezin eta amasiai urte indak, eta urte askoan e, aktibideadea utzi eta muskuluk egaldu da, karo, hau e, etorrera hau, E, baina nire, nire gauzak ditut. Eh? Orgu zen ditzen naiz, apustu beharra jokatu ditut, onenan kontra eh aizkoan da uste ni ustet eh kontraioik eh, naola eta bueno ba orgullosan da oraingo eh apustuak nei eh motivazio estra bat ematen dit eh, kirolan eh, ondo prestatzeko eta eta mejoratzeko eh, erronka izeten da gaina eh, erronka handi gustatzen zaizkit eh apustua mailan irazier dela, baina ni gustatzen eta ta maigikian dudagen jekitzia. Eh, onan ondra gustatzen za jokatzea eta hau gazteik onena da urrungo txapelduna seguro izango dana eta erronka handi bat eta motivatu egiten da apustuak eta nik ala ala eh erikirola, erikirola ala ulertzen dute. E, txapelketak eta bar bai, Euskalduna erronka zale izen da, apustu zale izen da, eta e, ni uste eta hori mantenitu gara gaula bai, apustu mundu hori. Jende gehiona iristeko, ba, e, gaztiai eta e, eskolatan da pixkat erakutsi lehen ze izendan den gure kirola, ez dala izen e, lau baserritaren kontua, eh, jendia ibili dela hor kalidade eta marka ikeragarri egina daudela eta gero beti bezala eh, gaztiak berdu eh zenekin fijatua, eh, eta por ejemplo, eh, beste kiroletan bezala, ba, ber, behar du telebista ikusita gaztiak atentzio emate ion kirolariak, eh, eta hortako gaur honean eh, medio, meste, internet, meste, zea dao, eta zaila da jendia, zaikia, baina hortan saiatu behar Gauza, gauza diferente egiten, gauza arrisgatzen geure, geure eh, lanetan, eh, gauza diferentek eh, eakusten jendiai, ze kapazia da egan, eh, jendian eritxi behar dugu, gaztiana, eta hortako, hortako, eh, bide bakarra da, eh, kalidadeko kirolariak izen eta prestatu ondo, eta gero geu ere saiatu ba espektakulua e, ematen, eh. Eta bide bide bitxura askon ondoren e, gea igual ba zea batea, eh, baino gauza asko daude itiko ikeragarri eta bueno, ba ni nere tamainan ba hain saiatzen pizkanaka, eh. Bueno, baina azkeneko hilebeten sartu eta gaude, aste honetan, por ejemplo, xua behantzeaka, baina gero beste hama goste dazka eta azkeneko latigua, eh? eta gero, bueno, azkeneko hastia deskanso antzea izetea, baina ondo guaz, ondo guaz, eta e, importantia, ba, egunetik egunean mejoratzen, eta ni uste puntu ono nien harriat, ariatuko gehala, eta nik esperantza puntu ono nien ariatzen magea, irabazte guagat, bai, oain, e, puntu hortantxe ariatzeko ai, e, suertia o habilidade baldemak gaua hortzi zengoa eh koska eh apostuana